Kaixo eta ongi etorriak 2019ko elkaleidoskopio lehenengo saio honetara. Logikoa denez, urtea berria estrenatu dugu, baina 2018an gertatutakoa ez dugu ahaztu. Horregatik, gaurko elkaleidoskopio programa honetan, 2008an gertatutako albistea, gertakariak errepasatu nahi ditugu, eta horiek komentatzeko bi lagun berezi ditugu gaur gurean. Batetik, Jule Goikoetxea dugu gurekin, hementzetan taka telebistan. Jule Goikoetxea, feminista, filosofoa, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta demokraziaren privatizazioa liburua aurkeztu berri duzu. Eta bestaldean, Iñaki Soto dago gurekin ere, bera da Gara egunkariko zuzendaria. Kaixo ongi etorriak eta urte berri on biei. Berdin, mi esker. Berdin, eskerrik asko. Bueno, hasiko gara errepaso hori egiten, ez da lan erraza izan, tantakan gertakari batzuk aukeratu izan ditugu. Eta lehenengoa Lamanadaren kasua izango da, ez? Hau albiste izan da urte osoan zehar, 2018an epaiketagatik batez ere, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak berretzi egin du kondena hori, 9 urteko espetxe zigorra eskatuz, eta ez dakit, Lamanadaren inguruan titular askoa atera izan dira, komunikabide ezberdinetan, eta horietako batzuk aukeratu ditugu, beraien hauen inguruan komentarioak egiteko. Ia, lehenengoa agertzen den hor pantailan, hor duzue, lehenengo titularra, aukeratu dugun lehenengo titularra, eldiario.es egunkarikoa, el juicio a la manada evidencia el cuestionamiento al que se enfrentan las denunciantes de violencia sexual. Lehenengo aldera, Jule, zuretzat, zuri egingo izutez, zergatik uste duzu zalantzan jartzen direla emakumeek salatzen dituzten sexu erasoak? Bueno, zalantzan jartzen dalako emakumeek esaten duten guztia, oroar eta egiten duten guztia, eta bueno, justizia beste adierazpen bada, sistema patriarkalaren adierazpena esango genuke, eta gainera, are gehiago, gaur egun hitz egiten dugu, bueno, zalantzan jartze horretaz, hain zuzen ere, egondelako edo badagoelako olatu feminista bat, ze bestela ez genuke sikiera, ez ginateke konturatuko edo jende askok ez luke kontuan hartuko zenbateraino jartzen den zalantzan emakumeen hitza, kasu guztietan gainera, ez bakarrik abusu kasuetan edo violentzia kasuetan, ez baizik eta oro har. Hor beste bigarren titular bat ere agertuko da, telebistan, jartzen den diguten, bigarren titular honetan aipatzen da, Pikara magazine aldizkarian ateratakoa, me violaron y seguí sonriendo. Iñaki, kasu honetan baita ere ez, erresistentzia ez egiteak egotzi zaio baita ere biktimari. Autodefensa feminista da bidea orduan? Horrelako kasuetan zer egin dezake emakume biktima batek? Bueno, emakumeek eta biktimek esan beharko luketen, nik esatea gehiegi da, baina bai iruditzen zait oso argia dela kasu honetan biktimizazio bikoitzaren elementua. Bi aldiz bihurtzen da biktima, bai bortxak eta ematen denean, eta bai epaiketaren saioietan. Eta Julek aipatzen zuen bezala, uste dut bi alderdi daudela, alde batetik asko aurrerapen handia eman dugu errealitate horren identifikazioan, sistemaren funtzionamenduaren identifikazioan, eta iraultza feminista bat martxan dago. Eta horrek ahalbidetzen ditu aurretik ez geneuzkan aukera batzuk egoera hau aldatzeko. Nik uste dut ere bi era daudela ikusteko, alde batetik daukan larritasuna azpimarratu behar dugu, uste dut analizia egiten dugunean termino sistemikoetan eta struktura hauek nola funtzionatzen, botere harreman hauek nola funtzionatzen duten aztertu behar dugu, baina beste alde batetik ere nabarmendu behar dugu iraultza hori martxan dagoela eta ikusten dugun erreakzioa guztiak honen zentzua da, erantzun zentzu bat. Alegia, uste dut asko falta zaigu gure helburua lortzeko, baina emakumeek daukaten bildurra, erreakzionarioek beste zentzu batean ere badaukate. Eta hau da horren isla nola baita esateko. Beste bi titular jarraian agertuko dira hor pantailan, hau politikariek edo alderdi politikoek esandakoak, PSOE y Podemos kritikan la sentencia de la manada y PP y Ciudadanos afirman que la respetan, bai?
Hau da, ziera batean sententzia atera PP isilik ez zuen inolako baloraziorik egin, baina hemen hilabete batzuk geroago el PP propone modificar el Código Penal para que casos como el de la manada sean violación. Nik ez dakit, Jule, zerk eragiten du PP-en horrelako iritzi aldaketak. Bueno, ba, parte batean, claro, a ver, alderdi bada, eta arduan bozken inguruan ere, oza, kontuan hartu behar dute ere, bueno, ba, beren bozkatzaien artean emakumea daudela, eta gainera, geroz eta gehiago, ez eta batzuentzako, inkluso batzutan erezako ere, kontrajarria izan, badaude PP-en, bueno, ba, feminista, edo prozesu feminista bat egiten ari den, eskumako emakumeak. Gau, norain iritsiko dira, ez dakigu, baina sana, horrek ere, nik uste eragina daukala, ez, askotan gertatu baita ere, PP-en, ba, homoseksualitatearen inguruan duten diskurtsoa, nola aldatzen jundiran, segun eta, ez, zehere mutan egon. Orduan, nik uste eta alde batetikan hor dagola, ze atera zenean mobilizazio ikaragarriak egon ziren, eta ez bakarri mugimendu feministaren aldetik, baizik eta ikusi genituen, nik programoek ezakit, baina Ana Rosa era, o, tengo dio. Ana, ez? Xasana, inguru horretan mugitzen diren emakumeak ere aserre zeuden, inguru horretan esan da PP eta Ciudadanosen inguruan mugitzen diren horiek, eta orduan ikustet ere, bueno, ba, ikusten dutenean PP-ek ikusten duenean eskaera oso-oso zabala dela, ez eta zentralitate hori bilatzen nahian, baina ikustet horregon dala presioa eta zentzu batean eukidula eragina, ez? Ana Rosa aipatu du Julek, egia da, ez, iraultza feminista horrek, ba, emakumean hitzak biltzen ari dela, bere baitan, martxoak 8a bebai aipatu nahiko genuke, ez, 2018an gertatutako egondako gertakadi handi bat moduan, zentzu horretan, nik ez dakit, zeuen ustez, martxoaren 8an egon zan greba orokorra, inflexio puntu bat izan zan patriarkatuaren aurkako borroka horretan? Dale. Dale. Ni egunkari batean lan iten dut, eta egun guztiak historikoak direnez, inflexio puntuekin bildurra daukat. Baina egia da, aldaketa oso, bai, bada, beste salto bat, eta salto hori oso kualitatiboa da. Bai diskurtsoan, bai fenomenoaren identifikazioan, eta uste dut ere gizonezkok feminismoarekin daukagun harremanean, hortaz bai hitz egin dezaket autoritate handiagoz, aldaketa bat suposatzen duela. Eta nik uste dut hori oso importantea dela. Legia, ez da zentrala, ez da elementu zentrala horretan, baina garrantzia handia dauka. Eta gero uste dut ere aurrekoari lotuta, la manada eta eztabaida horrekin, uste dut feminismoa oso argi jokatu duela punitibismoaren kontra. Eta korrontea horri oso argi egin dio aurre. Egia da, lehenengo tentazioa beste hori dela, eta maila batean ere eskubitik egiten den saltu hori da komeni egiten zaielako marko hori, beste zentzu batean, ez emakumearen egoerari lotuta, baizik eta testu inguru orokorrago zabalago batean, baina bai iruditzen zait feminismoak egin duen ekarpena eztabaiden sakontasunean ere badagoela. Eta horretan martxoak 8 ireki egin ditu bide batzuk oso txikiak zirenak eta orain horiek zabaldu egin dira. Zentzu horretan bada, bai, ba, historikoa izan da, eta nik uste dut ikusi behar dela ere aurten ze jarraipen izango duen eta dinamika horrek nola egiten duen aurrera. Baita ere, horrek ekartzen duen erreakzioarekin nola konfrontatu egiten den eta nola asmatu egiten den horren aurka egiten, ze hor ez da erraza. Bai, hori gai galdetu nahi nion Juleri, ez? Urte honetan baita ere beste greba orokor bat dago deituta, bideak zabaldu egin dituela aipatu du Iñakik, baina mugimendu hau anitz bat bebai baita ere bilakatu da, ez? Adina, arraza, klasari dagokionez, emakume gazte asko daude baita ere, ez? Gure kaleak betetzen, sexu eraso bat dagoenean, esate baterako. Hori nola kanalizatu, ez? Urrengo martxoaren 8-rako nola iritsiko gara horretara? A ber, alde batetik ikan, zerbait masiboa bilakatzen denean, eta hau masiboa izaten ari da, beti da oso anitza. Ze, klaro, beste lehalitzateke masiboa izango litzateke nere kuadria eta beste diru, ez? Eta orduan hor, zailtasuna handia dago, espontaneoak ez diren, bueno, ba, manifestazio horietaz aratago juteko hori egia da, eta horretan, bueno, Euskal Herriko Mugimendu Feminista zehazki horren inguruko hausnarketa bat ireki du, eta gainera aurten dauden jardunaldi feministak, urte amaieran, izango direnak, hori izango da gaietako bat, ez? Egia da, koordinaketa edo artikulazio berri bat bilatu behar dela, ze ikusi ditugun agerraldi horietan, neska gazte pila-pila bat daude, baina gero
erregulartasun bat behar da mugimenduan, bai? Aurrera eramateko ez bakarrik martxoak 8 edo azaroako 25, ez? Baizik eta hainbat presio leku egiteko, bai justizian legeak aldatzeko, bai ekonomikoki legeak aldatzeko eta abar, ez? Eta orduan orain eztabaidatzen ari dana mugimendu feministan barruan eta ez bakarrik mugimendu feministan, baita ere sektore mixtoetan, bai alderdietan, bai sindikatuetan dauden talde feministak ere badaukate hausnarketa hori, ez? Alegia, nola egingo da hemendik aurrera artikula kontuan izanik oso anitza dela mugimendua eta gainea masiboa izan behar duela zenbait lekutan. Hori argi dago zentzu batean horrek zematen du, ematen du margina, alegia egiten danean zerbait mainstreamagoa kakotxa artean aprobetxatu behar da eta hori mugimenduak argi dauka erradikalizazio handiagoa sartzeko alde batetik, bai? Zenola gauza batzuk mainstream bihurtzen dira, barruan daukazu margen gehiago erradikaltasun hori zabaltzeko, ez? Eta zentzu horretan nik uste dut, bueno, ba, inteligenteki jokatu behar degula alde batetik anistasun hori mantentzeko eta beraz masiboa izaten jarraitzeko, baina bestetik diskurtso oso potenteak ere mantentzeko. Alegia, ze banalizazio handia egongo da, ja ikusten ari gea, eta beraz esaten dutena margen horretan diskurtsoak sakontzen joan behar dira eta berriro ere eta erradikaltasuna handitu beharra daukala uste denik. Bueno, ba, 2008an albiste izan zen beste kasu bat Altsasuko gazten epaiketa eta kartzelaratzea izan da. Albiste bakarrik ez, Euskal Herrian hainbat elkartasun adierazpen egin izan dira, egon dira 2018an zehar, ez, manifestazioak, agerraldiak eta beste hainbat ekimen antolatu izan dira Euskal Herrian beraiekin elkartasuna adierazteko. Jarraian bideo bat ikusiko dugu Belpozuetari, Adurren Amari eta Gotzon Urrizolari Aratzen aitari EITB-ko Ur Handitan saioan egindako elkarrizketaren zatitzo bat ikusiko dugu. Bideoa ikusi eta komentatzen dugu gero. Orain bi guraso ezagutuko ditugu. Gotzon Urrizola Aratz semearen aita dugu. Atxilotua izan zen eta baita ondoren abenduan askatua ere. Belpozueta izeneko emakume hau Adur semearen ama da eta mutilak espetxean jarraitzen du atxilotu zutenetik. Laster 3 hilabete beteko dira. Gertatutako guztiaren ondoren aste batzu pasa dira. Nola zaudete? Ba, lehenengo hilabete izan zen zurrunbilo batean gaudela sartuta. Egin behar genula edozein lekutan, edozein pertsonakin egon gure seme alabek babesteko eta esateko jendeari hau zerbait ez dakit nola esan, ezin genula hau onartu, oso deskontrolatuta zegoela. Deskontrolatuta zergatik, exageratu egin delako dena, sobredimensionamentu izugarria izan da. Medioek erabili dutea. Eta horrek utzi gaitu, bai esaten genuena, komentatzen, aipatzen genuen beldur horrekin, eta erabat babestu gabe, inungo, osea, indefentsio handi batekin. Adibidez, hemen herrian jendeak berehala ikusi zuen zer gertatu zen, edo zer gertatu omen zen, ez? Baina gero ikusi dugu, Espainiako mediotan, Antena 3, Tele5, El Mundo, La Razón, beraiek ze ikuspuntuk eta ze errealitatea montatu duten, orduan horrek bai eman digu beldurra. Ze ikusi dugu horren atzean edo zer suposatzen duen beraiek eman duten dimensioak, adibidez, terrorismotzat hartzea eta ze ondoriok ekarri ditzake horrek gure semealarentzat 10-15 urteko kartzela. Eta hori, ikusita zer gertatu omen zen, pues horrek ematen digu kriston beldurra, baina beldurra, tristura eta hori da sentitzen duguna. Gu gaude erabat ez dakit gaindituak. Baina aldi berean baitari ikusten dugu badagola hor, osea, saiatu behar garela gauzak bere onera ekartzen eta benetan ikusten bada zer gertatu omen zen, ikusten dugu Iruñara ekarriko dugula hau. Ze hau ez zen izan de terrorista. Bueno, aipatu behar dugu bideo hau, saio hau, egin zala atxiloketa gertatu eta 3 hilabetera, bai, denbora dauka saio honek, baina oraindik familiaren, lagunen, sufrimendua pilpilean dagoela esan dezakegu.
Eta aukeratu dugu zatitzu hau, komunikabideak aipatzen direlako hain zuzen, Iñaki, zuzara gara... Gure gulpa izango da. Ez gara egunkariko zuzendaria, eta aipatzen dute ez, hainbat komunikabideetan ezageratu dela, eta nik aldetu nahi nizun ez, etarik gabeko eszenatoki berri honetan, lortu daiteke komunikabideetan hitza armagabitzea? Bueno, nik uste dut desberdindu behar dela gure sistema komunikatiboa daukan miseria guztiekin, eta asko dira, horrek emango luke beste orduetez hitz egiteko. Hasita gure radiotelebizion publika dela korregan gatik, eta gero ere ikusita ze taldek daukaten hegemonia eta nola lortu duten. Baina hori esan da, uste dut desberdindu egin behar dela hemen auzi honek izan duen trataera, eta Madrilen izan duena. Eta nik uste dut gure arazoa dela, kanpotik etorri daitezkela, eta gure gazteak eraman ditzaketela. Eta horrek berdin jarraitzen dula izaten, guk editorialetan esaten deguna esaten degula. Eta hor alde bat dago, adibidez, nire ustez lamanadaren zea horrekin. Osa, nik uste dut horiek ere kasu horiek, bere dezea guztiekin, konparatu egin behar dela, iritzi publikoak nola funtzionatu egiten duen eskema batean, eta nola bestean. Eta nik uste dut gurean, Euskal Herrian, aukera dagola guztion artean gizarte zibilaren bultzadaz eta instituzioen babesaz, iritzi publiko kritiko, formatu eta aldi berean anitz bat izateko. Eta nik uste dut hor abantail bat badaukagula. Uste dut gure miseria guztiekin berriro diot hemen maila periodistiko handia dagola eta kapaza garela inkluso beste talde horietan eragiteko. Kabakaz auziaz hitz egin dezakegu eta hori ikusi dezakegu hasiera batean zein zan batzuen posizioa eta non amaitu duten ondoren. Lamanadaz hitz egiten nuen eta berdina. Ikusi dezakegu nola bortxaketa justifikatu ez, baina hortik gertu ibili ziren talde batzuk nola amaitu duten hitz egiten justizia patriarkalaz. Eta Altsasuko kasuan egia da arrankea terriblea izan zela. Eta nik uste dut hemeroteka oso gaiztoa dela. Begiratuko bagenu hasierako egun horietan jendeak egin zuena, egia da arduragabekeriz, alegia pentsatu gabe zer hau gertazitekeenik, baina batzuk jokatu zuten aurreko eskemara. Aurreko eskema denok ezagutzen dugulako. Orduan, eskema hori apurtu daiteke, baina eskema hori apurtzeko beste berri bat eraiki egin behar da. Nik uste dut gure sistema komunikatiboan aukerak daudela hori sortzeko. Gizarte zibil indartxu bat daukagu zentzu askotan, mugimendu feministaren adibidez nire ustez da vanguardista, eta da oso indartxu, oso potentea, baina beste demokraziaren inguruan, berdin dituzko ikaskuntzak egin duen gogoeta estrategiko horretan, badago aukera. Hori baliatzen baldin badugu, kapazak izan gaitezke, behintzat iritzi publikoaren aldetik beste eztabaida publiko bat izateko. Eta nik uste dut ere, Altsasuko kasuak hori erakusten duela gurean. Kabakaz aipatu du, Kabakazen kasua baita ere onera ekarri nahi genuen. 2018an albiste izan da baita ere epaiketagatik. Bi urteko espetxe zigorra jubilatu berri den ertzain bati, eta gainontzeko bostak absolbitu egin dituzte epaiketako sententzian. Justizia aipatu dugu behin eta berriz gainera aukeratu ditugun gaietan errepaso hau egiteko. Nik ez dakit justizian sinesten jarraitu dezakegu, Jule, horrelako sententziak ikusita? Bueno, a ber, eske gauza bada justiziaren ideia, era zen zer da bakoitzak eta talde sozial bakoitzak justiziaren inguruan daukan ideia, eta gero beste gauza bada sistema judiziala. Sanaet, justizia sistema ditzen dugu, berdin deitzen da, baina askotan ez dago guztiz erlazionatuta, ez? Azkenean justizia sistema, dira lege batzuk, eta helburua ez da horren beste justizia, hori izan daiteke mugimendu batzuen helburua, mugimendu esanaet, judikaturan bertan dauden mugimendu batzuen helburua, baina beste batzuena ez, osea, legea da, gizartea ordenatzeko, eta pixkatera ordenatuan, bueno, gatazka batzuk konpontzeko, ez? Justiziarena, plus bat da, ze justizia normalean guztiontzako ez da berdina. Orduan, batzuentzako justizia egin denean, beste batzuentzako ez da egin, ez? Orduan, a ber, Espainiaz hitz egiten degunean, eta Espainiaz estatuaz hitz egiten degunean, osea, judikatura frankista bat da.
Osa, esango genuke. Nik badakit, ez dut esan nahi, osea, hor lanean dabiltzan epai guztiak, eta zea guztiak ez dira, frankistak inolaz ere, nik hori badakit. Baina bai magistratura mailan eta zenbait eskaletan, hor hartua dago frankismo ideologia horrengatik esango genuke, ez? Eta orduan horretik, hori ikusten da, kasu guztietan, osea, ez da bakarrik Inigo Cabacas, baizik eta kasu guztietan, Altsasu, Manadarena, eta hainbat, osea, daugagu arazo sistemiko bat. Eta horregatik, lehen esaten genuen, justizia patriarkala, baina justizia frankista dago Espainian, ze esatea, terrorismo dela, taberna, osea, eske sanat, hori ez du lertzen inork. Osea, hori ez du lertzen inork esanat ez Europan, ez Europatik kanpo. Orduan, hain zuzen ere, bueno, lotxagarria izan da, Cabacasena izan da, lotxagarria. Eta hor, azpimarratu behar duguna, da alde batetik esan bezala, justizia frankista, osea, nola dauzkan hor, oraindikan oso jarrera autoritarioak, guztiz autoritarioak, ultraeskumakoak eta abar, eta gero dagoen konplizitatea elite desberdinen barruan estatu mailan, hau da, nola jartzen dira ados zenbait euskal elite Espainiar eliteekin eta elite ez dakarrik ekonomikoekin, baizik eta justizia arloan ibiltzen diren elite hoietan, ez? Eta gainera konplizitate hori askotan ez da esplizitua izan behar, eta ikusten da, osea, hartu duten erabakia, baina zer da erabaki hori? Osa, ze lotxagabekeria da erabaki hori. Eta nik uste hor ere, baberak esan du ez, inkluso hor, kontra jarriak diren korronteak ere badaudela, ez? Zen medioak begira nola hasi ziren, eta hemen inkluso ETB sartzen dut, ez? Eta nola amaitzen duten kasua eta gero, ostia, pixkat jarrera aldatuz, eta hor, PNV-ren barruan, sektore desberdinetan, egondan talka, ez? Baina, bueno, nik azpimarratu, Espainia zitze egiten begunean, frankismoa zitze egin behar degula, eta autoritarismoa zitze egin behar degula, eta desdemokratizazio ikaragarriaz bizitzen ari gehana, ja azken 10-15 urteetan. Kontuan hartuta ere, 80. hamarkadan eta 90. hamarkadan, eta lehen berak ere aipatu du ere, bueno, zala, super bortitza batez ere Euskal Herrian gertatutako guztia, ez? Baina, eta horren ikusten gehala nola zabaltzen duten, ba, estatu osora, ez? Guretzako ez da zer berria, ez da zer berria, nik uste gainea hemen sorpresa ez dala horren handia izan, eta Espainian izan dala askoz ere sorpresa handiagoa, ez? Hemen askoz ere oituagoa gaude onerako eta txarrerako, ez? Ze batzutan ez dugu erreakzionatzen, baina, bueno, ez da zer berria. Impunitatea. Impunitatea. Bai. Nazionalkatolizismo juridiko horren elementu zentrala da impunitatea. Beraien sisteman dira daukate impunitate osoa. Eta hor ikusi dugu galekin, ikusi dugu torturekin, eta polizia sartzen den edozein kasutan. Eta Cabacasen nauzian epaiak daukana da bi parte hori. Alde batetik dauka relato de los hechos, eta gero dauka sententzia. Eta relato de los hechos horretan, hor ardurak dira nabarmenak. Dira polizia guztienak, buruenak, baina batez ere dira bankilloan ez zeuden arduradunenak. Orduan, impunitatean ondia dator, horiek libratzea zen helburu nagusia. Horiek libratu zituzten eta ondorioz daukagun epaiak zentzu bat eduki badauka, juridikoa. Justiziazkoa inondik inora ez. Eta gero horrek ekarri duena da, zenbat kostatu zaie ardura politikoak hartzea. Beraiek izendatu zuten aldekoa, bera zan horko buru, eta hala ere, erabaki zuten bera jartzea. Egia, ez da bakarrik impunitate hori daukatela judizialki honela funtzionatzen duelako, baizik eta horrek eragiten diela, arrokeri puntu bat jasanezina dena sozialki, eta sozialki Euskal Herrian ekartzen duena konfrontazio dialektiko oso gogor bat, eta gainea horrekin ez daude konforme. Orduan, komunikabideetara bueltatuta, gur lan bat daukagu eta gure lan egin behar dugu. Eta Cabacas auzian, gutaz kristonak eta bi esan egin dituzte, gu epaiketara eraman gaituzte, beraiek eraman baino lehenuo, eta orain ikusi duguna da, ostia, ez baldin bazan izango, bertsio ofizial hori apurtu egin genuelako, oraindik egongo ginateke hitz egiten, zenbat diru eman behar zaion familiari, eta kitxo. Bai, impunitatea aipatu duzu, baita ere euskal eliteak, ez, eta espainiar estatuko eliten arteko, ez, itun ekonomiko hoietaz aparte badagoela gehiago. Nik amaitzeko aipatu nahiko nuke beste kasu bat, de Miguel kasua, bai, hau da 2005-2009 urten bitartean EAJ-ak izan duen ustelkeria kasurik handiena. Azkenengo inkestak, bueno, hauteskunde garaian datoz orain hemen Euskal Herrira. Azkenengo ezagutu izan ditugun inkestetan EAJ garaia ateratzen da berriz ere, hegemonia mantenduko duela. Honelako kasuek ez daukat inolako eraginik jendartean?
Nik uste dut ez duela ulertzen, hain zuzen ere, hemen sistema korrupzioak funtzionatzen duelako nire ustez bestera batea. Eta da, hemen da korrupzioaren aurreko fasea, eta da klientelismoa. Mm-hmm. Alegia, pertsona bat hasten da bere herriko konzejal bezala, horti pasatzen da diputazioan kargu bat izatera, horti pasatzen da vicekonsejero izatera, hortik departamentu batean ardura bat hartzen du, eta amaitzen du konzejal zena, eta ikasi zuena berdin dit, ingeniero forestal, zuzentzen Bilboko portua. Mm-hmm. Eta fase horretan guztian, pasa irabaztetik dirutza bat, errealidade komunerako dena dirutza bat, berrogei mila euro, berrogei tamar mila euro, depende zer den, ari gara hitz egiten ja, ba, irurogei, larogei tamar mila euro taz, eta amaitzen du, kontseilu batean sartzen, bestean sartzen orduan. Ez baldin bazai eskua joaten ez dute korrupzioaren beharrik. Sortu dute sistema bat, non hori banatu egiten den modu egituratu batean. Eta jende askori heldu egiten zaion. Modu askotan. Alegia, klientelismoa da korrupzioaren aurreko fase bat. Eta De Miguel kasuan ikusi duguna da, nola klientelismoa deribatu egiten den korrupzioan. Eta ez da kasu bakarra izango, gehiago egongo dira, gehiago ezagutuko ditugu. Bigarren partea, horrek esan nahi du jendeak utziko diola PNV-ri bozkatzeari? Ez. PNV, nire ustez, ez dauka hegemonia soziala Euskal Herrian, dauka zentralidade politikoa. Zentralidade politikoa esan nahi du daukala poter instituzionala, eta kudeatuko duela herritarrek sortzen duten herri hori. Igual dio, erabat eskubitarra izan, edo erabat ezkertiarra izan. Orduan, berak utzi egin du hegemoniaren aldeko borroka hori. Berak kudeatuk hori zentratu egiten da asko bere kasuan Bilbo eta Bizkaia, Bilbo handi honetan, populazioaren aldetik izugarria delako, beste arrazoi demografiko batzu daude, eta hori ja komplikatuagoa da. Baina orokorrean esango nuke gure herria dela askoz ezkertiarragoa, askoz humanistagoa nola baita esateko, eta askoz soberanistagoa, demokrazaleagoa PNV dena baino. Orain, PNV prest dago hori kudeatzeko Espainiar sistema politikoaren barruan. Horretarako poterea manejatu dezake. Gizartetik eta beste alderdietatik eta indar politikoetatik kapaza baldin badira herri hori eramateko beste estatus batetara, orduan arazoak izango ditu joku hori egiteko. Bitartean, berak utzi egiten du hegemoniaren auzia eta zentratu egiten da zentralidade politikoa. Eta zentralidade politiko hori da bermatzen duena klientelismoaren sistemak funtzionatzen jarraitzen duela. Eta honela pasa ditzazkegu beste 30 urte, hori honela da. Baina bitarte honetan ikusten baldin badugu non hasi ginen eta ikusten baldin baditugu adibidez PNV-ko 80garren hamarkadako eta 80garren amaierako interbentzioak parlamentuan konturatuko gara zela oso talde eskubitarra, oso ultrakatolikoa, konservadorea ez, erreakzionarioa, eta gaur egun daukagu, ba bueno, sozialdemokraziaren kudeak eta horretan, sozialki beste liberalagoa, eta bueno, zergatik, gizartea horretara eraman dugulako guztion artean. Beraien daukaten gaitasun handiena da, hori patrimonializatzea. Kapazak izango bagina, patriarkatua bertan bera usteko, sozialismo implantatzeko, beste zea guztia, pues ez dakiz egertatuko litzatek. Baina norabide horretan ari gara sozialki, orain instituzionalki, zentraltasuna bere daukate, eta klientelismoak funtzionatzen du. Eta batzutan, eskua joaten baldin mazaie, korruzioa atera egiten da. Zuk ezakit zerbait gaitu nahi diozun? Bai, gero alderak eta, ber, PNV gira bazten duz, imaginarioan hemen bizidan jendea, eta gainera berdin duen nondik etorri, hemen bizidan jendea, beti konparatzen dute Espainiako partiduekin, eta orduan beti irabaziko du PNV, porque, claro, konparatzen duzu PNV, PSOE espanyol, edo PP-rekin, es maravilla bada, orduan, claro, jendearen txako, edo jende hori zati horren txako, estabilitatea nahi duen jende horren txako, eta bai izan langileria, edo ez, osasana ez, langileria pila batek bozkatzen duen PNV,
Orduan, konparaketa funtzionatzen du jende askok, eta hispanozentrismo horretan bizigeanez, ba, konparaketa da Espainiako alderdiekin, eta orduan, Espainiako alderdiek dira desastre bat zentzu horretan. Eta egite duten korrupzioa da oso lotxagabakoa, zazena, dira beste formatu batzuk, eta orduan hemen, nola legalizatua dagoen, batzutan jutzen zaie eskutik, eta orduan korrupzioa ateratzen da, ja, legeetatik at, baina printzipioz klientelismoa eta guzti hori horia sistemak guztien dizkizun zirrikituak. Tardun horren barruan egiten dute dena, berak esan duen moduan, eta konparazioz beti irabaziko du PNV-ek konparatuta zea Espainiar alderdiekin. Eta hor, egin behar dena da, taskatu daia herri honetan batzorde lotesle bat ustelkeriaren inguruan ze ez dago. Eta hori da, adibidez nik usteet bai, eta ezkerretik eta oroar inkluso sozialdemokrazian kokatzen diren hoien gandik, eskatu daitekeen zerbait eta lortu dezakegun zerbait. Eta seguraski gainean, hola oso onak dira kudeatzen, seguraski egingo dute horrelako batzorde bat emedik urte batzutara, ez? Tardun, bostak ez duzte galduko. Eta beraietako bat izango da orko buru, eta 80.000 euro eramango ditu urtean. Baina... Bueno, ba, hauek izan dira, 2018ko errepasoa egiteko aukeratu izan ditugun gertakariak, denak aipatu ditugunak negatiboak, baina positiboak egon dira baita ere 2018an, esate baterako etaren desegitea. Nik ez dakit, positiboen aldera jota, ez dakit besteren bat ez datorkizuen burura, ez? Azpimarratu nahiko zenuketena. Bai, martxoak sortzi egia da, egia da. Danak ez dira txarrak izan, martxoak sortzi egia, bai. Ez daukau, aztertu ditugun hori guztia daukate alderdi oso positibo bat. Eta Cabacas familiak lortu du epaiketara heltzea. Eta ez da, esan erraza inondik inora. Altsasukoek egin dutena... Aldat, ez da bakarrik beraiek egin dutena, ze gero dago maila pertsonal bat oso gogorra dena, beraien familia, elementu pertsonal hori, baina elementu pertsonal horri eman diote zentzu politiko berri bat. Eta beraiek ikusi ditu egiten lan politiko, soziopolitiko bat, bestera batetara. Eta horretan nik uste dut feminismoak ekarpen ikaragarria egin duela. Eta zentzu horretan nik uste dut begiratu diegula injustiziaren aldetik, baina askatasunaren aldetik, begiratzen baldin badiogu, nik ez nuke esango 2018 askatasunerako urte txarra izan denik gurean. Nik ez nuke hori esango. Eta dos nago. Gauza asko sortuko dira, eta esaten deguna krisiek, krisiek oroar, dauzkagun krisi guztiak, lehioak irekitzen dituzte. Eta praktika berriak, eta esan moduan, eta askatasuna bai irudikatzeko, eta aurrera eramateko forma berriak. Eta horren irudia gainea da, hori ez bakarrik Iñigo Cabacasekin gertatuena, baizik eta Altsasuko gurasoek egin dutena. Osea, ze hori gainea Espainiar mailan aldatu du diskurtsoa jende pila bat entzako, eta hemen gertatzen zena, eta ez gea sartu Kataluniakoarekin, baina bueno, horretan ere, ez orduan niko oroar, bueno, basango nuke urte guztia diren moduan, gauza ostia ederrak egon direla, baina erantzunak ere ederrak izan direla. Bueno, ba, ideia horrekin iritzi gara, el Kaleidoskopio programa honen amaierara, mila esker zuei, Juleri eta baita ere Iñakiri gurekin egoteagatik, eta badakizue zuek, bi astetan behin el Kaleidoskopio saioa izango duzuela, Tantaka Telebistan.